Domikoko proiektua salatzeko elkartu gara gaur. Izan ere, inguruko menditontor eta muinoetan 205 metroko altuerako 27 aerosorgailu eraikitzeaz gain, gure baiara eta herrietan 30 kilometro baino gehiagoko goi-tentsioko linea elektriko zein pista berriak eraikitzea dakar proiektu honek. Repsolek sustatutako 79,2 megabatioko domiko proiektua Lesaka, Goizutartikutza eta Oiartzunen dago kokatuta, eta 9 aerosorgailu handi instalatzea ekar lezake. Bakoitza 6,6 megabatio eta 205 metroko altuerakoa. Bako proiektu hauen presentzia eta eraginez gain, obrek lurraren berdintzea eta aerosorgailu eta dor elektrikoetarako hormigoizko plataforma zabalak eraikitzea ekartzen dute. Baita palak garraiatzeko egokiak diren sarbideak eraikitzea, industrak eta lanak eta abar ere. Ingurumean duten eragina bateraezina da proiektu horien garapenarekin. Izan ere, egitasmo hauek kontinun ekologiko batean, Aiako Harriko Parke Naturalean Larun, Endara, Leitzaran, Artikutza eta Urumeako Baiarako mendien industrializazioa dakarte. Lurrari loturiko jendea garen heinean, lurraren gaineko erabakien eta energiaren gaineko kontrol herritarra bermatuko duen eredu baten alde gaude. Horregaitik ezinbestekoa iruditzen zaigu energia berriztagarrien inguruko proiektuak herritarrekin eta eragile publikoekin batera lantzea, eta herritarrek erabakitzeko aukera izatea haien diseinuan eta kudeaketan. Horregaitik, Bihandiz Domiko bizitiketik, Baiarako eta inguruko herritar guztiei makroproiektuen eoliko hauek geldierazteko eta gure mendiak defendatzeko antolatuko diren ekintza eta mobilizazioetara parte hartzera deitzen ditugu. Bihandiz Domiko bizirik!